Biot gaixua eskakarizat, bertso bi ipintzeko baldin baderitzat. Abuztu ben 12an sortu zane gaitzak, egin dizkigu oso deskalabru gaitzak. Makina bat persona ondatu du behintzat. Denak esplikatzera orain naiz abian, motibua angizan mintzatu nadian. 1912an gainera abuztuko hilaren erdian, desgrazia hau pasada Costa Cantabrian. Kulpa gabeko Franco badu eramana, bakoitzai errezatu aita gure bana. Ainda negargarria egin digun lana, amparo gabe utzi hainbeste hautama. Sinisten ere gaizta aurten pasadana. Abuztuko hilaren 13garrena, guretzat argitudan egunik txarrena. Izan zagun kupida denak alkarrena, gogoratu txarekin lertzen zait barrena. Hau da paraderua kantabitarrena. Eunda amaseikua bermeo bakarra, aurten ez dute izan suerte erra. Herri txiki batentzat aiori negarra, aurrak gaita falta du tamak senarra. Badaukate amparo on baten beharra. Itxasua zitzaigun asaretzen hasi, bendabal aldetik zan aizia nagusi. Norberetu estuari ezin zion eutxi, denak zatitu ditu inor ez dutzi. Gipuzkoan bertatik ez da falta gutxi. Berrogeita hiru omen dira danak, arrantzalietatik ondatu diranak. Gure jangoikukoari kontua emanak, guk egin bihar dugu bizirik geranak. Aietza zerregutu bihotza dubena.